Txiribitu aisialdi taldearen txanda da oraingoan, hauek ere astelehenetarako prestatzen ari dira. Kontatu iguzu zen muz dijoazten entxegoak? Bueno, ensaio nahiko ondo, gaur ja azkenengo zatea ikasten, abenduak 19 hasi ginen da guain arte. Gaur ja azkenengo zateakin hasike ondo. Bukaera aldean ja, ez da? Ja pausoak eta ondo ikasita? Bai, aiztek esan duen bezala gaur ja azkeneko zatia erakusteko asmokin gaude, hasi que gereia mendik aurre izangoa dantza guztia goiti beren saiatzea. Eta kontatu iguzu zertaz aterako zareten zuek? Aurten atako gea 8 fruta desberdinez. Pina, marrubia, matxa, sagarra, kiguia, platanoa eta naranja. Eta nolatan aukeratu duzu mozorro hau? Bueno, begiraren arte nizketan egon ginen eta botazioen genuen, eta fruta desberdin izateatze kolore asko eta hola juntatzitun ez eta horre jokoa mateunez, azkeren nola erabaki genuen frutaz. Zaila izaten aldaba mozorro original bat aukeratzea, horren beste urte eta gero? Bueno, zaila ez, baina gure artean diskusioak eta aukitzeite, azkenen bakoitzak bere iritzia botatze eta gero ados jartza askotan kostaite, baina ez da etzego asko kostatzen. Eta umei ideia gustatu zaien? Nik uste aurtengoa gustatu zaiela, ja mozorrok eta ikusitu eta nahiko pozik daude. Bueno, eta zuek zenbat pertsona aterako zarete astelenitan? 170 pertsona. Eta gazteak, helduak denetik aterako zarete edo? Aterako gea umek, gero ume hoien gurasok, txiribituko umek izan nienak, begiralek eta begirale hoiak. Ikusten dugu azkenen entxegutan ari zaretela, zen muz joazte? Bueno, bai, azkeneko fada zaizkigu entxaiok, beste 3 olaukiko iteu, eta bai, ondo joazte, bai. Zen muz koreografia da dantza, gustatu altzaizkize? Bai, gustatu zaizkitu. Zen musika dantzatuko duzu? Bueno, batzutan Minionsena eta musika mota asko erabili baiteu. Eta gustokoa duzu edo? Bai, nik bai. Beste de bai uzut. Eta mozorrari dagokionez, aurtengo mozorra gustatzen zaizue? Bai. Zertaz ateako zeate? Frutaz. Bueno, eta zuek ze fruta izango zarete? Bueno, ni pina izango naiz. Ni sagarra. Sandia. Ni sandia. Oso ondo pasa astelehenita? Bai, eskerrik asko.